Ba, dakizuenez, gaur Iruñako Gaztelu plazan elkartu gara, Iruñarriko sei gazteren aurka sarria dagoen sententziari herri arresiaren bidez, herritarrek martxan jarri beharreko erantzuna eta zein izan behar duen guztion artean erabakitzeko. Gaurko egun honen edo ekimen honen helburua bikoitza zen, ez? Alde batetik irudikatu nahi genuen Iruñerrian, Nafarroan, herri arresiaren lehenengo harri hori jartzen hasia garela, eta hori ba bueno, pues fisikoki ere ba herritar guztiekin nolabait agertu nahi genuen, baina bestetik beste helburu bat ere batzuen gaurko ekimen hau eta bada, esanduan bezala, ba herri arresi hori herritar guztion artean erabakitzea nolakoa izan behar duen, ez? Goizean asamblada ireki bat burutu dugu, bertan ideia, ekarpen, aportazio pila bat atera dira, eta guke atera duguna izan da ideia bat oso argia, ez? Eta bada, naiz eta zutegi nazionalak 6 urte eta urtebeteko espetxe zigorra esarria izan, ba, bai Iruñerrian, Nafarroan, Euskal Herrian oroar, erabaki dela olako epaiketek, olako sententziek, prozesu judizialek ez dutela inolako zentzurik, gaur egungo testuinguruan garaia dela espetxeak ustutzeko eta ez betetzen jarraitzeko, eta beraz horren aurrean ba, sententzia bakarra absoluzioarena dela, ez? Uztailaren 3an gure kasuan, Boston kasuan, biztila egonen da, eta egun horri begira ere ba, erantzuna eta herri arresi horretan harri ezberdinak jartzen jarraitu behar dugula, ez? Eta herritarrek testigu hori ere hartu dute eta bueno, datozen egunetarako, datozen asteetarako ekimen ezberdinak antolatuko ditugu, ez? Eta bestetik ere ba, gaurko egunean argi ikusi dena izan da ba herri honetan badagola kriston gogoa, kriston indarra, ilusioa eta borrokarako grina olako egoerekin behingoan amaitzeko. Aurrera begira egingo ditugun dinamika guztietan parte hartzera eta deialdi hori lusatzea herritarrei eta bereziki ideia argi bat trasladatzea, ez? Eta ba, babes eta maitasun hori adieraztea oso ondo dagola, pila bat eskertzen dugula, baina momentu honetan konpromiso garaia dela, ez? Eta beraz, ba, desobedientziaren eta herri arresiaren filosofia hortan urratsak ematen eta sakontzen jarraitu behar dugula, eta hori guztion eginkizuna dela, ez? Gaurko indar hori biderkatu behar dugula eta bueno, beraz, ba hori dela egiten dugun apostua. Erabako ez dituzue, erabako ez dituzue, erabako ez dituzue. Ez gaituzue!